gaur Moriarteri eskaintzen diogu abadia saria, baina eurek esaten zuten bezala tani ados nago, azkenean ematen diogu kolektibo bati, sari hori baita ere. Ikusentzunezkoak euskaraz egiten dituzten kolektibo oso bati. Eta izan daitezke ekoiztetxeak, aktoreak, azkenean ez, teknikoak, esango nuke ehundaka eta ehundaka pertsona direla hor lanean dihardutenak, eta nik gaur azpimarrata nahi nuke kolektibo guzti horre dauken garrantzia gure herriarentzako eta gure nazioarentzako eta gure hizkuntza eta kulturarentzako. Eta esan behar dauka baita ere, nire ustez behintzat gu badaukagula Gipuzkoan almena eta daukagula masa kritikoa apustu sakon bat egiteko. Gaur egun ikusten da ze talentu dagoen, ze almen dagoen, ze eduki dauzkagun, eta nik uste dut daukagula